Urkullu jauna, Eusko Alderdi Jeltzaleko lehendakari gai bezala. Zeintzuk dira bakea errotzeko dauzkasun proposamenak? Orain arte Eusko Alderdi Jeltzaleak burrukatu egin du, benetan indarkeririk edo indarkeria adierazpenik gabeko denbora bat bizi dezagun denon artean. Eta hori zorionez lortu egin dugu, euskal gizarteak lortu egin du. Eta horrek ez du eskutatu egin behar edo ez du oztopatu egin behar, hain zuzen ere, sakondu egin beharreko ahalegin bat edo saiakera bat giza eskubide guztiekiko errespetuan oinarritutako lana. Eta horretan Eusko Alderdi Jeltzaleak sakondu egingo du. Sakondu egingo du, orain arte izandako esperientzian oroimena, egia, justizia, baina baita eskuzabaltasuna. Eta eskuzabaltasuna guzti horretan oinarrituta Eusko Alderdi Jeltzaleak aurrera eraman nahi du pertsona guztien, gizaki guztien giza eskubideak errespetatuz. Eta horretarako funtsezkoa da. Orain arte Eusko Legebiltzarrean eman diren urratsak, behin etaren desarmea eta disoluzioa lortu egin behar baldin bada ere, behin hasi gaitezen denok lanean. Eta hori izan da guretzat oinarri bat, sensibilitate ideologiko politiko guztiak erakundetan egon ahal izatea. Hurrengo Eusko Legebiltzarrean denok egoteko aukera izango dugu, beraz elkarrizketa posible izango da erakundean, eta horregaitik Eusko Alderdi Jeltzaleak planteatzen du orain arte egindakoan oinarrituz hirugarren plan bat planteatzea, bakea eta bizikidetzaren hirugarren plan bat planteatzea, eta elkarrizketaren bitartez bizikidetza lortu egin ahal izatea.